Bueno, nik pentsatzen dut zentroa geratu dela txikitsua eta gainera zaharra da. Arrigorriagan gaur egun dekogun osasun zentroa nahiko zaharkituta dago, ez? Ez dago egoera honean, aspaldidanik eta gainera azken urteetan okerrera egin duela uste dut. Eta hori, eraikinaren egoeraren aldetik. Bestalde bai uste dut zerbitzuei begira justu gelditu dela bai, eta zentzu horretan Osakidetzak ere uste dut berriro planteatu behar duela osasun zentro berri bati begira zenolako zerbitzuak behar ditugun hemen Arrigorriagan, herrian ditu dalako. Medikuak oki behar dute leku gehiago. Batez ere izango nuke akzeso ona edukitzeko eta profesionalak behar egiteko okirtzeko nahiko zabalak, nahiko lekua. Gaur egun maila horretan uste du txikia gelditzen dela. Pediatraren gunea nik uste dut oso txikia dela. Umeak joaten dire, gurasoak joaten dire gurdiekin, karruekin eta batxutan joan naz nire alabagaz eta ez daukazu lekurik non egoteko. Gaur egun nahiko erabiltzen dut, esain beste nigatik, baina alaba txikia dekogu, 2 urteko alaba, orduan batez be pediatria zerbitzua nahiko erabiltzen dugu eta emagina ere erabili izan behar dugu eta batez ere hori da erabiltzen duguna, baina uste dute bai espezialitate gitxi dekogula, adibidez ginekologia zerbitzuak basaurira joan behar zara eta uste dute egunerakotasun baterako ondo dagoela, baina agian zerbitzu edo espezialitate gehiago izan beharko genituzkela hemen Arrigorriagan ere. Gaur egun erabiltzen dugu gaixotasun arinak daukagunean, espezialistara bidaltzeko edo baldin baduzu zeuzer grabea, osasun zentrotik joaten da espezialistak bilatzeko. Osasun zentru barria nik uste dut dagoen tokian ondo dagoela, herrigunean dagoela. Orduan mugidu behar bada edo beste bat eraiki behar bada beste toki batean, dagoen lekutik gertu. Ni berez ez naz bizi zentruan, baina uste dut hori kasuan herrigunean izan behar dela bere tokia. Nik uste dut ubikazioa oso ona dela. Herrian erdigunean dau, haunditu edo ez dakit, beste toki batean ez dut ikusten. Nik ikusten dut kokapena oso ona dela. Argi eta garbi urteak dira Arrigorriagak osasun zentro berria behar duela. Aspaldi gaude Osakidetzarekin elkarlanean proiektu honekin. Osakidetzako eskualdeko arduradunekin lehen kontrastea egin dugu eta orain Eusko Jaurlaritzako arduradunekin laster bilera bat izango dugu gure proposamena aurkeztuz eta oposizioarekin ere kontrastea eginda dago. Lurzoru hau proposamen bat besterik ez da. Argi eta garbi, azken hitza Osakidetzarena dela, baina Osakidetzak lurzorua eskatu digu eta guk gure lanak bete ditugu. Gure ustez oso aukera ona da, herrigunean dago, erdi-erdian, akzesiblea eta oso irisgarritasun onekoa. Hainbat aukera aztertu ditugu udaleko teknikariekin, hainbat irizpiderekin eta hau egokiena iruditu zaigu. Urarekin ere eremua aztertuta dago eta printzipioz ez dago arazorik. Gogoratzea berriz, osasun zentro berria eraikitzaren eskumena Osakidetzarena dela. Guk hartu dugun ardura izan da, beharra mahai gainean jartzea eta proiektu hau sustatzea. Esan bezala, Arrigorriagak osasun zentro berri behar du eta hori lortzeko egin beharrekoak egin ditugu. Esaterako, APO berrian sartu genuen eta laster azken onarpena emango zaio. Urte batzuk, Osakidetzako arduradunekin elkarlanean gaudela. Udal lurzoru hau eskainiko diegu eta proiektuaren garapenean behar den guztian elkarlanerako prest egongo gara orain arte bezala.